Erreparatu nahi nian pixka bat, produkzio, banaketa edo dikotomia hori zalantzan jarri izanari ere. Azken urteetan hori eginda modu batera edo bestera. Ikusi dugu etxeko lanez ordainduek eusten diotela egungo jendarteari berari eta bizitza ereduari. Oinarri horretatik abiatuta, Labek egin du proposamen batez, banaketa hirukoitzaren proposamena, lana, ondasuna eta zaintza kontuan hartuta. Zer ekarriko luke benetan banaketa hori praktikan jartzeak edo aldaketa horrek? Bai, banaketa hirukoitzaren proposamena da pixka bat, ez? Gure proposamen estrategikoa nolabait bizitza eta kapitalaren arteko konflikto bat, ez? Dagoela esaten dugunean, nola antolatu beharko litzatekeen bizitza edo, ez? Gure jendartea, konflikto hori kontutan hartuta. Esaten duguna bada, ez? Nolabait lana, ondasuna eta zaintzak banatzeko, proposamen multzo bat, ez? Nolabait jasotzen du, ez da bakarrik, ez? Apustu orokor bat, baizik eta, neurri konkretu ezberdinak garatzen saiatu gara, nolabait egunerokotasunetik ere bai, ez? Nolabait proposamen horretara hurbiltzeko. Orduan, hitz egiten dugunean, ez, negoziazio kolektiboan, ez, hainbat klausula eta, ez, sartzearen inguruan ari gara nolabait hurbiltzen, banaketa hirukoitz horretan, ez, planteatzen dugun estadiora edo. Eta, basikamente, esan dezakegu, banaketa hirukoitzaren proposamenak egiten duela nolabait aitortu zaintzak lan bezala, eta lehen esan duguna, ez? Bizitzarako ezinbestekoak diren lan guzti horiek nola egingo dugun, ez? Banatzeko modu demokratikoago batean nahi bada. Zaintza banatzea hitz egin duzu eta berriro ere genealogiari begiratzen badiogu hor badago zor patriarkal bat, ez? Zaintzak banatu ez ziren zaintza horiena eta horiek aitortzearen alde egiten duzue. Horre ere badago ahaztutako zerbait ikusarazi behar dena, ez da? Zor patriarkala, ez? Aitortu behar dela esaten dugunean badela, ez? Sistemak berak urteak daramatzala, ez? Emakumeen gain geratu diren, ikusezinak diren eta musutruk egin izan diren, ez? Lan guzti horietatik etekina ateratzen, ez? Reproduktibo banaketa faltsu horretan, ez? Eremu reproduktiboan kokatu izan diren lan guzti horietatik, ez? Ateratzen duelako, ez? Kapitalak edo sortzen dituelako baldintzak, kapitalak irabaziak akumulatzen jarraitu ditzan. Orduan, guk zor patriarkalaren, ez? Kontzeptua planteatzen dugunean bada, zor hori, ez, aitortzea eta egin izan diren lan guzti horien aitortza bat egitea. Modu ezberdinetan planteatu daitekena, ez da bakarrik, ez, soldatan plus bat igotzea, horrek nolabait logika hori reproduzituko lukeelako, baizik eta da, aldatzea, ez, eta aitortzea bere horretan lan horiek, orduan eraldaketa bat planteatzea, baina baita ere hori aitortza bat modu ezberdinetan egitea, hori egindako lan guzti horiei eta azkenean arrakala hori, ez, reproduzitzen duen aitortza ez horri. Eta hor, zor patriarkalarekin batera, ez, planteatzen genuen beste kontzeptu bat bazen nolabait
bueno, pues eraldaketa horretan, edo planteatu nahi dugun, bueno, paradigma berri horretan bizitzaren sostengarritasun faktorea ere bai, planteatzea, osea, lanak ez baloratzea nork egiten dituenaren arabera, eta sexuaren araberako lanbanaketa hori reproduzitzea, baizik eta bueno, egitea, bizitza bera sostengatzeko, ezinbestekoak diren lanak zeintzuk diren, nola antolatu beharko genuken, eta hor pixka bat trantsizio bat planteatzea. Eta hori genealogia bera egin izan dugunean, eta pixka bat bilduma bera egiterakoan konturatu izan gara, bagoa zela, kontzeptu berri eta proposamen berriak sortzen, nolabait, sindikalismo feministaren oinarri ideologikoak gaur egun, nolabait direnak edo. Sindikalismo feministan, ezinbesteko aipatu duzu mugimendu feminista autonomoaren ekarpena, bestelako eragile eta subjektuekin lan egitea eskatzen du ezinbestean borroka sindikalak berak. Zer dakarte borroken arteko lotura eta aliantza horiek? Nik uste dut, bere horretan imprescindibleak direla, mugimendu feministak bere horretan askotan erakutsi digu, aliantzen garrantzia eraldaketa prozesuak planteatzeko ezinbesteko estrategia bezala esango nuke. Hau da, horrek ez du ukatzen, aliantzak eraikitzeak ez du ukatzen, gero bakoitzak gure posibilbide propioa egin behar dugunik, baina nolabait uste dut beste subjektu batzuekin aliantzak eraikitzea ezinbestekoa dela, hori, nahi baldin baditugu esango nuke prozesu ambiziosoak planteatu, eta uste dut mugimendu feministatik askotan praktikatik erakutsi dela, nolabait impugnazio eta eraldaketarako gaitasunik handiena daukan, nolabaiteko mobilizazio eta subjektu eraldatzailea izan nahi baldin bada, pixka bat hortik pasatzen dela bidea. Eta uste dut sindikalgintzan askotan, bada eremu bat non oso negoziazio konkretuetara eta oso marko itxi eta mugatuak planteatzen diren, hitzarmenak, pixka bat negoziazio konkretuak, klausula konkretuak, eta hor indarra harremanaren arabera ere bai, nolabait askotan baldintzatuak gaude, zer aldaketa lortu aldugun edo lortu nahi dugun, baina gure ambizioa bada, langile klase osoarentzako, eraldaketak ere bai bultzatzea, orduan importantea dela, egia da sindikalismoaren eta borroka sindikalaren loratze edo olatu honetan ere bai planteatzea, langile guztiontzako aurrera urratsak izango diren ere bai, borrokak, eta horrela ulertu daiteke adibidez zaintza eskubide kolektiboaren aldeko, borroka ziklo osoa, edo horrela ulertu daiteke lanbide arteko gutxieneko soldataren mobilizazio zikloa, orduan, bai, uste dut, logika horretatik planteatzen ari garela, bai, sindikalismoa orokorrean eta sindikalismo feminista ere, bai. Horre, aliantza horien fruitu izan dira, lehen aipatu ditugu greba feminista eta greba feminista orokorra, Euskal Herrian bederen, zer irakaspen nabarmenduko zenuke horretatik? Bai, uste dut hori, greba beraren kontzeptualizazioak ekarri duen nolabaiteko irakaspen nagusia badela beste modura batera egin daitezkeela gauzak. Hau da,
grebaren antolaketa prozesuan ze sujetu kontutan hartzen ditugun, zelan komunikatzen ditugun ditugun kontuak eta garen jendearekin, eta pixka bat, noruntzagoa zen horretan ere bai, ez? Aldarrikapenen nolakotasuna bere horretan, uste dut badela, egiteko beste modu bat dagoela erakustea. Eta uste dut hori badela, eta uste dut azkenengo greba feminista orokorrean bereziki, ez? Egondako, esango nuke, kritika nagusi bat badela, ez? Como plano simbolikoan, igual, ez? Planteatzen du eraldaketa bat, baina uste dut hortik haratago badela, ez? Realidade konkretuak sortzeko eta simbolikoa, materiala dela ere bai, ez? Eta, espazio horiek sortzea eta, ez? Greba feminista orokorrean adibidez, ez? Sindikatuetatik ere bai, intersindikal feminista bat, ez? Sortzearena, eta horrek ahalbidetzea gero sindikatu bakoitzak ere egin behar duen, eremu bakoitzean ere bai, ez? Hartu behar diren konpromiso horiek praktikara eramateko, ez? Nolabait baldintza batzuk sortu direla, eta uste dut, irakaspen edo lorpen nagusietako bat hori izan dela, ez? Grebak berak egun konkretu bezala, ez, badira, hori lehen esan dugu, aurrera urrats handi batzuk, ez, planteatzeko mugarriak, baina hori baino gehiago, igual errezena bada, ez, horrelako aldarrikapen multzo bati, ez, argi berdea ematea, edo, nolabait sinatzea, baina hori baino gehiago badela, gero praktikara hori eramateko konpromisoa itzultzea, ez, eta hori bada, hori negoziazio kolektiboan, negoziazio kolektiboaren hildoetan zer sartzen duzun lehentasun bezala, ez? Eta hor adibidez, ez? Sindikatuan ere bai, ez? Gustute aurrera urrats handi bat eman dela. Zaintza ez delako lehen esaten genuena ere, ez? Bakarrik sektore konkretu batzuetan ematen den zerbait edo ordaindutako zaintza sektore edo zaintza zerbitzuetako sektoreak bezala, ez? Ulertu izan direnak, baizik eta problematizatu behar dugula, ez? Zaintza lan ez ordainduek ere bai, ez? Ze eragin daukaten gure bizitzaren antolaketan, nola ari diren antolatzen, nork hartzen dituen baimenak, ze baimen dauden, ze baimen borrokatu behar ditugun, familia ereduaren reprodukzioan ere bai, ze paper jokatzen dituzten lizentzia konkretu eta baimen konkretuek, eta da pixka bat guzti horretaz hitz egin ahal izateko, nolabait baldintzak sortzea, bai.